Kaixo Joseba, Eiderruna Muno naiz, Eibarko gertu osasun zentrotik. Eta gaur kontauko dutxuet, ahoko osasunak eta kirol errendimenduak dauken harremana. Bazen. Ez dakit entzun dozuen aurtengo urtean Barçako entrenatzaileak esan dutxela jokalari danei hortzak begiratu bezitzuela dentistan. Kirol odontologia da odontologiako espezialidade bat. Eta saiatzen gara laguntzen kirolari eurek futbolian, eskubaloian jolazten badabe hortzetako minik ezartzen, ez da hortzak babesten, baina bestalde hortzetan aukeleik ezen gaixotasunek edo geizkik lerrokatuta baldin badare horrek ere afektauleike euren errendimentua. Hori 4 puntutatikan hobetzen dugu. Bat, esandako moduan, babesa. Bigarrena, txantxarrak eta infekzio edo bakteria horiek gorputzera joatia. Hirugarrena, nola garen lerrokatuta, nola banatzen ditugun kargak. Eta azkena, ikusteztan entrenamiento hori, invisible deitzen jakona, eta da lua. Nola deskantzatzen duen, eta horrek ere harreman handisa daka geroko errendimentuan. Lehenengo puntua da babesa. Kirol batzuk praktikatziarren arriskua dakau gure hortzak afurtzeko. Edo, inpaktu zuzen bat egonezarren indarra ingo dugu kirola itxeko orduan eta horrek ere karga handisa emango duzku eta hortzak babestu inbiadia. Hortzak babesteko dakauz norberak, etxian, berotu eta hauan ipintzen dianak, zoritxarrez ezertarako balio ez da benak eta babestuta garela pentsauko dugu eta ez gare babestuta, honek ez da belako inpaktuan indarrakantikan babesik sortuko, dia ditugunak dia dentista batek neurrira einako babesleak edo protektoriak. Neurrira itzen dia, retenzioa daukestia jausten, itzegin leikeu eta arnaza sudurretik ondo hartu leikeu. Olakuak dia gomendagarrixak. Bigarren puntua, hortzetan daukauzen gaixotasunak. Hortzetako txantxarrak edo oi edo enzietako inflamazioa. Guzti horretan, bakteriak dakauz. Eta bakteriak, hau handaren bakteriak, joaten dira edo bai urdaiera, esofagotik, edo bestela biriketara. Eta bakteria horiek arazoak ematen dituzte ahotik kanpo. Arazoak, minbizia, arazoak, dementzia, arazoak, biriketako zailtasunak, orduan horiek errendimentu optimotik oso urruti dare. Hortzak zaindu behar ditugu. Oindala gutxi egin zan azterketa baten ikusi zan Inglaterrako futbolistetan 169ak oiak inflamauta dauzkala. Hori ezin da gertau jokalari profesional bat. Hirugarren hanka da mandibula nola kolokatzen duen garezurra eta lepua gorputzakiko sorbaldak eta dana. Mandibula aukibia du zuzen, ondo lerrokatuta. Hau okertzen baldin badou, pentsau bia dou, garezurran azpixan lepua dakaula. Eta garezurra okertzen bada, mandibula okertzen bada, hauek bertebrok ere bai. Irudi honetan ikusten duen moduan. Orduan, kirolarixek euren sorbalda, aldakak, belaunak eta oinetan gainkargarik edo sobrekargarik ez aukitzeko paraia mandibula ere ondo zuzen aukibia duke garezurrakiko. Horretarako, gorputzak gainkargarik ez aukitzeko paraia, sorbaldak, aldakak, belaunak eta orpuak ondo lerrokatuta egondiako dira. Eta laugarren puntua. Laugarren puntua da entrenamentu ikustezina esaten dana eta da lua, nola deskantzatzen duen. Begiratu hemen, sudurretik biriketara eramaten daben odi hau. Odi hau izan behar da zabala, zentimetro inguru batekoa. Hortik pasako dalako oxigenua, gabaz, gu bizirik mantentzen gaitxuana. Gertatzen dena da, lokartzen garanean, odi hau, muskuluz osatutako odi hau estutu inleikela. Haua, adibidez, txikixa baldin badakau, masai ezurra ez da behar beste garatu, mandibula edo baraia txikixa dakau, hau, are geixau jauziko da tubo honen gainean, eta ingo dau, lua moztu. Rem, ez rem, fase guzti horiek ez dia behar bezain onak izango, hormonak ez ditugu, botako eta gure giharrak ez dia ondo indartuko. Beraz, kirolarixa bazara, zaindu haua eta segi dentistara. Gorantzixak gertu osasun zentrotik.